pues nik ekofeminismoa aipatzen denean ulertzen dudana da, ez? Badela diskurtso eta praktika bat kontuan hartzen duena feminismotik egin diren proposamenak eta ekologiatik egin diren proposamenak eta zentzu asko duela eta komunean gauza asko dituela, nolabait zapalkuntza beraren ondorioak direlako, ez? Bai naturaren zuntziketa eta baita ere genero sistemaren araberako potere desorekak, ez? Eta desberdinkeria sozialak, bai? Orduan, bai naturarekin dugun harremana eta baita ere, ez? Pertsonen artean dugun harreman horren oinarrian dagoen sistema bera da, ez? Eta horren aurka egiteko ere, begirada horiek uztartzean emankorragoa den diskurtso eta praktika bat lortuko dugula. Hola, gutxi gora bera, nik horrela ulertzen dut, ez? Bale. Demografiaren asuntoa dela eta ez dela, nik uste dut badagoela joera bat, ez? Eta uste dut aipatu dela gaur ere hemen, nolabait gain populazioari buruz hitz egiten denean, zenbakiei buruz hitz egiteko eta ez hitz egiteko beste gai batzuei buruz, izan daitekeela, ez? Herrialde ezberdinetan jaiotzen diren pertsonek zenbat kontsumitzen duten eta abar, iruditzen zait ere gehitu baldugula begirada bat eramaten gaituena ere, herrialden arteko harremanak beste modu batean pentsatzeko, populazio falta, oso diskurtso dikotomiko dago horretan, ez? Badirudi leku batzutan jendea soberan dagoela eta gurean faltan dagoela. Horrela balitz mugak ireki besterik ez legoke eta bentsat justizia sozialeko zerbait izango litzateke, ez? Orduan, hori bada arazoa konponbide erresa du, orduan, uste duteko feminismoak lagundu aldigula ere prozesu batzuei beste modu batean begiratzen, ez? Eta berpentsatzeko ere, zen olako politika demografikoak jarri dira martxan munduan, eta bar. Eta herri mugimenduei dagokienez, nik uste dut momentu honetan argi dagoela, ez? Nolabait planeta honek ezin duela sostengatu daukagun bizimodua, edo behintzat batzuk daukaguna, ez? Hemen gaudenok behintzat. Orduan, hortikan egin beharko dituela ekarpenak, ez? Eta ekarpen horiek egiterakoan, nola baitere, pertsonen arteko eta generoetan oinarritutako desberdinkeria horiek, ez dakit, ez? Borrokatu beharko ditugula, ez dakit oso ondo ez dut esan, baina hori da nik ikusten dudana, eta iruditzen zait momentu honetan diskurtso eta praktika ekofeministak beharrezkoak direla daukagun egoerari aurre egiteko. Baina uztarketa hori oinarri hartuta, ez bata bestea gabe. Edo nik behintzat ez dut ulertzen bata bestea gabe. Bai?